testigua pasa eta gero, gaur hirugarren bueltari hasiera eman diogu. Horretarako ezinbestekoa izan da, Aramaio, Aretxabaleta, Eskoriatza, Oñati, Bergara, Antzuola, Elgoibar eta Elgetako Trikitixa eskolen elkarlana. Beraie gabe ezinbestekoa izango baitzen egun honek aurrera jarraitzea. Testigua pasa eta ospakizunarekin jarraitu aurretik ezinbestekoa zaigu Arrasateko udalari eskerrak ematea emandako laguntza ekonomikoarengatik. Eta Jakun Txalaparta taldeari, San Babaina Batukada taldeari, Arrasateko erraldoiei, Arrasate musikalari eta Ibaiarteko dendariei ere eskerrak eman nahi dizkiegu egun hau girotzen laguntzeagatik. Mentzio berezia egin nahi diot ere Kike Rodríguez Martínez de Marañoni testiguaren diseinua egiteagatik. Eta besterik gabe egunarekin jarraitzeko eta gure ospakizunarekin jarraitzeko Aretxabaletako eskolari pasatzen diegu testigua hurrengo urtean gogo guztiekin egun hau antolatu dezaten. Mila esker!